Kontatu ja, baseki hau gogorra, ekela ibilbidea, baina kiston esperientzia, mundu guztia handi bueltatzek, ostras, lagun berrikin da, esperientzi bat bizitza guztian irekin eramatekena, ez da? Hala da. Ni uste dut ez dutela inoiz aztuko, eta, ostra, kostatuko naula, pues, olako beste zerbait bizitzia. Bai, ez da? Bai, osea, hortza denean, geho postu itentza bukatzen denean dala, baina geho, behin bukatzen denean, zatezu, jo, ez dut olakoik biziko, inoiz gehiago, osea, oso zaila da, situazio hortan egotia, eta olako zerbait bizitzia. Loiteko kampamento pobre hortan gogorra izan, aurtengoa gainagoan oso gogorra lekua, ez da? Bai. Dena zen oso gogorra, baina bai jana, eta bai moskituak, erokei bat, egitan. Denbora, emakumien taldian nola bukatze ziren aurrenengo 4-5 egun hori eta gero nola bukatu zuen nitxon esaten. Hau eze hospitalea, junberko hiela izter. Bai, eta pasada bat, eta gauza bada, dituzun pikotazuak, gorpuzu zian, eta bestia da, belarrian dakazula denbora guztian soinu hori. Orduak. Eta guztizu gaua pasa dela, eta ordu erdi bat pasada, eta beste 8 ordu faltadia, bai. Orduan, eta loiteko tare bai gaizki, osea, oso gaizki. Kamperamento aberatzian ondo, no? Bai, eta alare gaizkire bai. Bai, Egitan. Moskito bila, eta berua, eta Nik usteak gaizkin eramango nian janari jana ekela. Gio horrek beste dana ekartzi, no? Esteko ondo jaten, esteko ondo egiten, lagunakin azarretu itea iz, dana pixkadek, no? Bai, ni hoi notatzen nun, ni triste nintzela. Jun baino lehen itziten nun, ez? Beste lagun batekin esaten nion, ni positiba naz, beha esaten zian, Mikel, zu positiba zea, beti brometan, beti tal. Eta ni, bai, ustez, ondo egongo dela, osaiatuko nazela, ni de koña, beti. Triste, bai, aserre ematen zuen, pues hoi, janareian gatik, ez zulo egiten, dena txarra da, orduan, hain gogorra izan da, nola da, geho, esperientzi ona bezala gehatzia, oso kuriosua da. Kauri, hori gertatzen, no? Zeozeko gogorra ekenian da, sufritze ekenian, baina hortik ateatzea izenian, azkenian, geho, subidoia zetorrek, no? Hoi da, berena. A ber, geho kontatu, probetan, emantzien kaina. Bueno, aurrena izan duan, dano batea zinautela, gero unifikazio bat etorri guan, eta gero hiri eman ziren, baino espatakin, latiguakin, iltziakin, danakin eman ziren. Kontatu hori nola jasanuan hori dana. Bai, bitu, gaina, kuriosua da, osea, ni hasi nintzela, ni estrategia bakarra zen, pixkat desaperzido pasatzea. Hoi, hitz egin nun lagun batekin, Eta orduan, ni juten nintzen hor, eta igual, 15. egun arte edo 12. egun arte, enun zan, ez crossfit itenunik, ez crossfiteko irakaslea nintzela, ez ezer. Eta asamblea batian Julian izan zuen. Oye, Mikel, tu que eres profe de crossfit, tal, eta tenago labitu ziaten, hoi ez genekin, tal. Orduan, pues hoi. A cuchillo. Bai, azkenian, pues etziala oso ondatea hoi, eta pues kusi ziatenean beste ekipoko, frogan batian, pues ondo ibiltzen nintzela, edo aizkorakin, edo zakizerrekin, vaya fuego hasi zien, negana. Hor Duranak esatezu, no, lo vamos a machacar, o no, la vuelve de hay que rematarlo. Hay que rematarlo, también, cauin la mar, Bai, baina egia zan, pues behaien kontra ez dinun ezer zan, eta enekan ezer, azkenean lehiak eta bada, ez da? Eta horta jungea, lehiatzea. Indartxu ikuste, ordu nire bilazi estik. Hoi da, normala zen. Baina egia da, pues ni, Julian eben nahi izena eta baino lehen behiti esaten, venga, ez egotia nahi izena. Eta antxe jartzen zuen, Mikel. Nik begegia esango izut. Jarraituet aurtengo konkiz a tope. Bi konkiz egitut a tope. Bat, Nakorrek irabazizuna, porque Nakor nire kuadriakoa da, nire laguna zauztarra, lagun mina, gaina txikitatik oso lagunak. Eta gero aurten, zehon beste kide bat, bertan, nire eskalagunan lengusua, lotza matit esatia, porque Sancho, ez kalea juntzan zentzulako saltoin, Kauin la manio, Sancho eiak horin, ze musera manai Sanchokin. Ondo, tipo majoa zen, tipo majoa da, ezagutze dut, baina Ibarrakoa da, tanito losanitet lana, eta hola. Bino bai, pues pena holakotan, pixka talde zula demostratuta. Sancho itxitza begiak da salto intzak, kauen la mar. Kriston gogoak intze hola konkisen sartzeko, eta holako, bildurra etxugu batzuk, eta batzutan, cuando te toca hola. Cuando toca. Bueno, alate guztik, haupa Sancho, goraintziak hemen Natalita Fuentes familian partetikan. Eta bueno, beste gabe, hori ja nahiko, Nahiko, ez? Oso ondo, bai. Guain inberdek